generoa eta kulturartekotasuna hezkuntzan. Eta, bueno, gogoeta bat egin nahi dut gaur goizean zuekin, dana, esango ditudan hainbat gauza izango dira eztabaidagarriak noski, ziurazki pentsatuko dituzu hainbat gauza partekatu nahi izango dituzu, ez duzu ezertan itxaron bukaerara arte. Edozein momentutan, zeo zer komentatu nahi baduzue, ba, aurrera. Eta, bueno, dandanarekin agian etzarete ados egongo. Baina, bueno, ba, ez da bai da gune ere bihurtu dezakegu gure foro hau, ez da. A ber, bueno, ez ni gesten. Bueno, denok esaten dugu, ba, hezkuntzan aniztasuna areagotu dela, aniztasun soziala, kulturala, estatus kanpotik etorritako immigrazioari esker. Eta, bueno, ba, hezkuntza sistemak eman dio erantzuna fenomeno honi, enazartuko orain detailetan, ez dalako gure gaia, baina adituek esaten dute aniztasun hori badagoela hemen betirako. Betirako beti hori komatxon artean beti, ezta? Baina badirudi immigrazio fenomenoak jarraituko duela, pertsonak kanpotik etortzen, pertsonek etortzen jarraitzen dute, eta kalkulatzen da, Xabier Ayer diri entzuten diogu urtero 10.000 lagun etortzen ari direla, eta aurre ikusten da etorriko direla, urren urteetan, baina etorriko ez balira, jende gehiago etorriko ez balitz, bueno, dagoen aniztasuna hor dago. Eta etorri da gelditzeko eta erlijioari dagokionez, adibidez, badakigu bigarren erlijioa gaur gure artean dela islama. Eta izango da, 20 urte barru, zirazki ere bai. Eta, bueno, ba, hor dauden azal koloreak, ilemotak, ez? Ba, hori dala ja gure paisajearen partea. Bizikidetza honetan dilema batzuk sortu zaizkigu, eta haietako batzuk lotura daukate generoarekin. Ez? Eta ikastetzean denbora pasatzen da, baina dilema horiek hor daude, batzutan trabatuta gaudela sentitzen dugu, batzutan badirudi ikastetze bakoitzean zerotik hasi behar dela usnartzen egoera bat sortzen denean. Eta, bueno, ba, ez dakit zuek nik bezala badakizue, ba, ez da, ze kezka dauzkagun batzutan, ba, jarrera batzukin, edo jokaera batzukin, edo familia batzuen balioekin, eta hori komentatzen dugula klaustroan, berritze eguneko teknikariekin. Bueno, begira, ekarriko dut, denetaz ezin izango dugu hitz egin eta ez nuke nahi oso modu orokorrean hitz egin. Orduan, ekarriko dut gaira leku konkretu batera, hain alde neinean, ezta? Nik esango nuke, korapilo bat baldin badaukagu eskolan gai honekin kulturartak dekotasuna eta generoa dela familia eta ikasle musulmanekin. Hori da, eta ez bakarra, eh? Baina esango nuke, zeo zer iruditzen bazai guapur bat zaila edo baizan daiteke hau. Eta honi heldu nahi nioke gaur, hortik tiraka, aber argi apur bat jarri dezakegun beste arlo batzuetan ere, ezta? Eta zergatik esaten dudan, no? Ez da bakarri gure intuizioa, ez? Irakasle moduan. Ikuspegi euskal zera, imigrazioarentzako behatokia, ez imigrazio behatokia, ikuspegik egiten du urtero barometro bat, eta barometro horretan jasotzen ditu percepciones y actitudes hacia la población de origen extranjero. Urtero. Eta badaude galdera batzuk begiratu ze galderak, ez? Eta jendeak erantzuten du,
¿Hasta qué punto aceptaría, intentaría evitar o rechazaría vivir en el mismo barrio o bloque de viviendas que muchas personas inmigrantes de origen de eta hor dago zerrenda bat? Ez ez dakizuen zeintzuk diren guretzat ez desiratuak, gutxien desiratzen ditugunak bizilagun moduan. Ba, bururatzen zaizkizuenak, ezta? Ba, Maroko, Algeria, Magreb, musulmanak. Gero, Rumania, gero, Pakistan, Nepal, gero, Afrika Beltza, gero, Txina. Eta desiatuenak bizilagun moduan dira, ba, Europar, batasuna, baina mendebaldekoak, eh? Bai. Eta gero Argentina, eta gero Estatu Batuak, eta gero Paraguai, Bolivia, eh? Osea, hemen daude, ba, Maroko, Algeria, Magreb, eta hemen, ba, ba, Europa, eta gero Ego Amerikar horiek gurekin, ba, antz gehiago daukatenak, ezta? Orduan, begira zer daukagun hemen, ze eskolan dauzkagu familia hauek, eta ume hauek, eta begira ze jasotzen duten giroan, ze jasotzen duten eskolan, ze hau, da gure intuizioa, baina ez da gure, gure intuizioa bakarrik, da, ez, giroan somatzen den zerbait. Hemen, claro, da, badago, galdera, zera, deseroso bat, ez da, eta da, ea, irakasleon artean, irakasleok erantzungo genuen galdera hau, galdetzen badigute, eta ze zango genukeen, ze, ze irakasleok herritarra gara ere bai, ezta? Eta gure ideiak, eta gure aurreiritziak baditugu, ze zango genuke hemen. Bueno, gero, gero galdetzen diete, grado de simpatia hacia las diferentes nacionalidades, trrrra, eta zerrenda antzekoa da, elementu batzuk aldatzen dira erdian, baina simpatia gutxien jasotzen dutenak dira nik esandakoak eta gehien jasotzen dutenak beste, osea, zerrendaren puntak berdinak dira. Eta oraindik, ba, galdera hau, respecto al sentimiento hacia el Islam, querría decirme dónde situaría usted a la sociedad vasca en una escala de 0 total desconfianza y 10 total confianza. Ez ez dakizuen zein den puntuazioa. Batzuk ja irakurri duzue bigarren paragrafoa hor zegoen, baina besteok ze pentsatzen duzue? 10-etik zenbat? 2,8. 2,8, 0-tik 10-era. Eta barometroan azalpena da. En una escala de 0 a 10, pues la posición de la sociedad vasca es claramente de desconfianza hacia el Islam. Valora con 2,7 puntos, muy similar a la de 2017, hori izan zen, 2,8. Bueno, hori da daukagun panorama. Eta panorama hau eskolan dago, ez? Orduan horregatik intuitzen zait interesgarria honi heltzea. Eta gero, ea entzun duzuen inoiz, ba, etorkinak direla matxistagoak autoktonoak baino. Entzun duzuen inoiz, bai, wow, eta nori egosten zaio batez ere matxismo hori. Musulmanei agian, ez, egosten zaie. Bueno, orduan, hemen daukagu korapilotxo bat eta honen inguruan itzein nahi nuke apur bat gaur goizean, ezta? Bueno, hurbilpen bat. Bueno, izan ere, begira nola gauden, ze batzutan gertatzen da, hau planteatzen zaigula, ea eskolak neska musulmanen zapia debekatu beharko lukeen. Eta hor daude kasu batzu, bueno, pues, gazte izen duela bi urte, baina Murtzian duela gutxi, eta beste Beasainen duela urte batzuk, Burgosen, bintzen mean, pi, agertzen da eskola bat, non, ai, ez egingo dugu gai honekin, ez da? Orduan, hemen daukagu zerbait, Eta honi, helduko diogu apur bat, ez? Bueno, nik, zera, uste dut, gai honi, erantzuterakoan edo, ez, hurbilpen bat egiten saiatzerakoan marko bat jarriko nioke nirea, eta claro, kulturartekotasuna, genero eta hezkuntza, ez, eta ze izango genuke. Nik ze izango nuke, claro, giza eskubideak direla nire ikur bat, ez? Nire balio bat.
aber zuek noraino partekatzen dituzuen ez, eta bizi garen gizarteak noraino partekatzen dituen balio hauek. Kulturartekotasuna, ez? Kulturartekotasuna. Alegia bizikidetza positibo bat. Feminismoa, ez? Berdintasuna, askatasuna, beak aipatutako baloreak, inklusibitatea, claro, hau da gure diskurtsoaren parte bat, ez? Irakasleon diskurtsoaren parte bat, eskola izan behar dela inklusiboa, eta batzuk nahiko genuke gizarte ere inklusiboa izatea. Aldi berean gizarte kohesioa, ez? Ba, nahiko genuke ba, hemen bizigaren desberdinok elementu amankomun batzuk, ez? Izatea, partekatzea balio batzuk, praktika batzuk, ez? Eta gero aniztasunaren balioa. Bueno, claro, a ber, zein irakasle ausartzen den esaten Marko honekin ez dagoela ados, ezta? Baina gero gauza gertatzen dira, ez? Aniztasunaren balioa da gure diskurtsoaren parte bat. Ez? Zorionez, elementu honek zipristindu du gure etxegiteko era. Gero, claro, badakigu esaten diguten aniztasuna altxorra dala, ez? Baina batzutan horren beste aniztasun ere, Ai, gutxiago, apur bat gutxiago balitz, ez? Altxor gutxiago emango balidate, ba, edo partekatu albagenu altxorra hau, ez? Ba, orduan, ba, diskurtsoa dago batzutan leku batean, eta gero sentimenduak, emozionalitatea, ba, eta batzutan praktika batzuk ere beste leku batean, ez da? Ba, bueno, gauza dizeroso batzuk esango dituzuen baimenarekin. Hau gertatzen zaigu leku guztietan, ez hor daukagu hortzimuga eta gero, bueno, pues saiatzen ari gara, baina ez beti modu errezean, ez da? Izan ere begira, begiaz esan dudan, giza eskubideak, ez, zerrendatxo hori, baduela hainbat amarka da, ez, eratu zena, ez, eta hori baino beto ez dugu egin, oraindik, bueno, kritika jasotzen ditu, baina zerrenda hobeagorik ez da oraindik idatzi, ezta? Eta zeinek esango luke ez dagoela giza eskubideen alde gaur egun. Dira 23 eskubidetxo oso errez formulatuta, batzuk ekarri ditut ona eta ez ditut ikutu horrela daude, begira, hirugarrenak zer dioen, ezta? Norbanako guztiek dute bizitzeko, aske izateko eta segurtasunerako eskubidea. 13. Pertsona orok du edozein herrialdetatik alde egiteko eskubidea. Baita norberetik ere eta norbere herrialdera itzultzekoa. Zibitzen zaizue. Nondik daude diskurtsoak eta non praktikak, ez? 14. Jazarpenik jasan ez gero pertsona orok du edozein herrialdetan babesa bilatu eta izateko eskubidea. Horren argi, ez? Horren argi. Gure politikariek irakurrita dauzkate, bai, ez? Hiru orrialdetxo hauek irakurrita daukate, ez? Ei, irakasle guztiok sinatuko genuke zerrenda hau goitik bera. Wow, ez dakit nik, Guztiok sinatuko genukeen, Bueno, zesango nuke, ez? Hau erabili dugu batzutan klasean, ez? Where are you from? Earth, ez? Venimos de la tierra. Bueno, ba... zera, kulturarteko tasunari buruz elementu kontzeptual pare bat ekarriko dut eta feminismotik beste bat gaiari heldu baino lehen, ez da? Ba, kulturarteko hezkuntza, esaten ba, zer da kulturarteko hezkuntza, ez? Ba, bi adiera dauka, ez? Bat, etorkinekin hezkuntza, eta esaten dugu etorkinak edo etorkinen seme alabak baldin baditugu gelan edo eskolan, esaten dugu kulturarteko hezkuntza egiten dugula edo badirudi dela etorkinen seme alaben trataera, ez? Eta bigarrena, pertsonek mundu anitz batean egoki bizitzeko behar dituzten kompetentziak. Denok garatu beharko genituzkenak. Mundu anitz batean, kultura anitz batean ere bai,
bizitzeko kompetentziak, ze behar dut nik. Modu paketsuan, aberazgarrian, errespetuan, bizi ahal izateko, gizarte honetan eta orokorrean munduan. Nire eskolan etorkinak egon, ala ez. Baina ez badaude zailagoa daulantzea, noski. Ez? Eta, karo, hemen ere, badirudi, bigarrena da orain interesatzen zaiguna, eta badirudi hau landu behar dugula gure ikasleekin. Lortu beharko genuke edo lagundu beharko geniekela ez, haiek kompetentzia hauek garatzen. Eta hemen ere galdera dezeroso bat. Noraino dauzkagu irakasleok garatuta kompetentzia hauek? Ze, bestela oso zaila dirudi ez, ikaslei laguntzea garatzen, ba, gukeuk ere oraindik hemen ba, aurrera pausoak eman behar baditugu, ezta? Baina hau izango ditzateke hortzi muga bat, ezta? Bueno, begira, eta etorri nahi nuen lekura. Bueno, supergaldera, integrazioa. Ziurazki, entzun duzue batzutan ez, etorkinak ez direla ondo integratzen. Bai, edo ez direla integratzen. Edo talde batzuk okerrago integratzen direla beste batzuk baino. Bai? Eta batzutan, entzungo genuen, horrelako esaldiak entzun ditugu ez, ba, familia baten inguruan edo pertsona baten inguruan begira, 20 urte daramatza hemen, eta oraindik jantzen da bere jatorrizko herrian bezala. Jazten dira hemen Marokon bezala, edo Pakistanen bezala, edo Ganan bezala, edo sukaldatzen dutean bezala, edo Ramadana, ze zentzu dauka Ramadana, 20-30 egun, ba, ezer jan eta dan gabe, argia dagoen bitartean, ezta? Eta, klaro, ondorioa zeda, batzuk ez dira ondo integratzen hemen. Ez dira ondo integratzen, jarraitzen dute lehengo gauzak egiten. Hau entzun da daukazu inoiz, bai, ez da, bueno, ba begira, itzen dugu apur bat integrazioaren inguruan, ze, klaro, oso garrantzitsua da bereiztea integrazioa eta asimilazioa. Hor dago laukitxo bat, klasiko bat, ez, John Berryk duela 20 urte, ba, planteatu zuena, kulturazioaren laukia, akulturazioa egokitzea, eta esaten du, ba, gutxiengoan dagoen bat, gehiengoaren aurrean, horrek beti dauzka bi aukera, ez? Zuek pentsatu hemen gaudenok, joan behar dugula Suediara lan egitera, denboraldi baterako, ez? Suediara. Aurreratuago dagoen herrialde batera, ez? Eta han dauzkat, nik ni Suediara joango naiz, eta han dauzkat aukera batzuk. Nire jatorrizko identitatea mantendu nahi dut, ez? Nire ohiturak, besteak beste. Bai, ez? Eta harrera gizartean, gehiengorrekin ze harreman mota ba, nahi dudan garatu, ez? Harreman positiboa garatu nahi dut, harremana nahi dut. Eta gurutzatzen dira, bi ardatzak eta lau aukera agertzen zaizkigu. Nire jatorriko identitatea mantendu nahi dut, bai, ez, bai. Eta aldi berean harreman positiboak, bai. Hori da integrazioa. Nire jatorrizko identitatea ez dut mantendu nahi. Nik Suediara ikasi nahi dut lehen bailen, hemen gelditu nahi dut, ea ez zaidan nabaritzen, ez naizela jaiotzez suediarra, eta, bueno, ba, ez aztu nahi dut euskalduna naizela. Ona entorri naiz eta listo. Eta beraz, gizartearekin, majoritarioarekin harreman positiboak ez, baina identitatea, harreman positiboak bai, baina identitatea, jatorrizko identitatea, ez. Hori izango litzateke asimilazioa, ez? Aztea ni nor nintzen. Eta ordezkatzea beste identitate batekin. Jatorrizko identitateari bai, baina harrera gizarteari ez, hori da bereizketa. Nagusia naiz, adin bat aukan niri Suediera orain ikastea kostako zait pilo bat, seme alabek egin dezaten, ni aber non dagoen euskaletxea hemen, aber Suedia osoan topatzen dituen euskaldun batzu juntatzeko, eta
haiekin egingo dut kuadrillita eta listo, ez? Bueno, hori izango litzateke bereizketa. Ari naiz oso modu azkarrean eta baina bardurari gabean ziur askitze egiten, baina nik uste dut ulertzen dela, ez? Eta ez bat ez bestea. Ba, marginazioa ditzen diogu horri, eta dirazten du, ba, bueno, bai, zera, jatorrizko ikurrak edo balioak galdu direla, baina ez dira berriak, eskuratu, ez? Eta batzutan horrek zan nahi du, ba, legearekin arazoak dituzula, ez daukazula talde bat, ba, bez moduan, eta bar. Bueno, gero, laukiak ez dira horren pa, ez dira horren zehatzak, ez? Ba, askoz lausoagoak dira mugak, ez? Aukera hauen artean. Nik galdetuko banizue, orain, momentu honetan, begira, Egiptoak ez dira etorkinak, baina bai dira, badira, minoria bat, majoria baten barruan, ez? Kokatu beharko bagenitu Egiptoak hemen, lauki honetan, non kokatuko zenituzkete? Non, esan zen? Marginazioan, badaude, beste nonbait, bereizketan ere bai, non gehiago, batzuk daude hemen, bai, eta beste batzuk daude hemen. Egiptoak dauzkagu laukietan, baina badakizue nortzuk diren guretzat ikusgarrienak. Hemen daudenak, hauek asimilatuta daudenak, oharkabe pasatzen dira. Ez ditugu ikusten. Eh? Ai, zer egiten ari nahi? Ai, baia, osa punteroa ez da ikusten, ez da? Bueno, pues, ala. Ezkerrik asko abizatxe gati, ze, bueno, fin-finari nintzen nizeinalatzen, eta ja, utziko dut. Bale, bueno, ba, zera, claro, asimilatuta daudenak ez ditu ikusten. Eta integratuta daudenak ere ez, eh? Bakarrik arazoak omatxon artean ematen dituztenak eta gure estereotipoekin koherenteak direnak. Hoiek ikusten ditugu gehiago, ez? Gure estereotipoekin koherenteak ez direnak. Hoiek, ba, oharkabe pasatzen zaizkigu. Bueno, honekin esan nahi dut talde baten barruan daudela pertsonak leku desberdinetan eta gerta daiteke guraso batzuk egotea bereizketan, baina seme-alabak egotea goiko laukietan. Eta ba, seme-alaba bat lauki batean eta beste bat beste lauki batean. Orduan, ba, hor daude gero faktore batzuk errazten dutenak, errazten dutenak hemen edoan egotea, ezta? Eta hemen daude batzuk begiratu bat eman, ze orain enaz hor sartuko, ez? Baina azkar esan da, ze adinarekin etorri zaren, zenbat denbora daramazun, ze ikasketak dituzun, hizkuntzak dakizkizun, ezaugarri indibidualak, eta bar. Bueno, zertara etorri nahi nuen nik, zertarako etorri nahi nuen nik ona, ba beristeko integrazioa eta asimilazioa. Entzuten dugunean, hogei urte daramatza hemen eta jarraitzen du sukaldatzen, Marokon sukaldatzen zuena, ez da integratzen. Zer nabaritzen dugu hor? Ez aizue iruditzen trampa egiten ari garela terminoekin? Esaten dugula integrazioa, baina pentsatzen ari gara asimilazioa? Ba, trampa horretaz jabetu behar gara. Ze eskatzen dieguna etorkinei batzutan gure gizartean ez da benetan integrazioa, naiz eta hitz hori erabiltzen dugun. Eskatzen dieguna benetan da asimilatzeko. Ea etzaien gehiegin abaritzen, apur bat desberdinak direla, nondik datozen, ea ez zaien gehiegin abaritzen, ze batzutan gehiegin abaritzen da, ea egokitzen diren hobeto oharkabe pasatzeko. Izan ere, ikuspegik urtero balorazioak egiten dituenean, ez, barometroaren inguruan aurkezten dutenean, barometroa, ba, gogorarazten digute maiz, gure gizartea, komatxon artean, aditxua dela, etorkinekin, baina dela asimilazionista. Ez? Ba, nahiko genuke, horren beste ez nabarmentzea. Ez? Horren beste ez nabarmentzea. Bueno, ba, eta, hau esan da, klaro,
Ba, hau da, bali, da tresna bat, ba, zalantzan jartzeko edo analizatzeko batzutan entzuten ditugun gauzak. Entzuten esaldi horiek, entzuten dugunean integrazioa, oazen ikustera horren azpian zer dagoen, ze kritikatzen ari den, ze eskatzen ari zaion, kulturalki apur bat desberdina den horri ez da. Eta, gero, begira, claro, gero daude autoktono jarrerak, ez? Majorian, gehiengoan gaudenon jarrerak. Eta, ba, hiru dira nagusiki, ez? Etnozentrismoa, erlatibismo kulturala, kulturartekotasuna. Holan ere, ba, pa, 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 oso modu simplean azalduta. Etnozentrismoa badakigu zer den, eta da, gure etnian edo gure taldearen balioak ardatza neurria izatea, eta hor ez dagoena, ez? Nire balioetatik edo ohituretatik apur bat aldentzen den hori modu negatiboan epaitzea, ez? Etnozentrismoena, nire etnia zentroan. Erlatibismo kulturala da errespetua, ez? Errespetua ez neur ez epaitzea, baina ez du bilatzen harremana elkartrukea. Eta ez da kritikoa. Relativismo kulturalak, holan modu orokorrean esan da, ba, bat, bueno, dana da odagondu kulturala ba, ba, norberaren kultura, kulturak errespetatu behar dira, ez? Baina, batzutan, ba, gehitzen da, eta bakoitzak bereari, heldu behar dio, purutasun apur bat ere gorde behar da, ez? Bueno, relativismo kulturala, dana dago ondo. Ez dut kritikatzen. Errespetatzen dut. Kulturarteko tasunak berriz. Pues, errespetua dago tartean, trukea ere bai, baina hemen ez da galtzen gaitasun kritikoa, analizatzeko gaitasuna. Zetan dana ez dago ondo, etzai ondo iruditzen. Eskolari dandana etzai ondo iruditzen. Berdin da nongoak diren familiak, eh? Ez naz itzeiten ari familia etorginen inguruan, ez? Eta batzuk ez du, ei, kulturarteko eskola ez da etnozentrista, ez da erlatibista. Bueno, bentsat hori da neko genukena, ez? Ez da, ez bat ez bestea. Gero, claro, hemen begira, kulturarteko tasuna ez dugu, claro, hau da izan behar dena, ez, kulturartekoa. Hemen ere galderak dira ea gure eskola non dagoen, gure gizartea non dagoen eta gure eskola non dagoen. Ea hor nolabait somatzen diren jarrerak diren daude batez ere etnozentrismoan, erlatibismoan edo kulturartekotasunean. Edo apur bat denetik dagoen edo bi, haietako bi, nolakoak dira zuen eskolak? Kulturartekoak, erlatibistak, etnozentristak, oraindik ez dakigu, adibide bat jarriko dute, ekartzen dut, ze behin eskola batean, ez, irakasle batek esan zuen, haien eskola kulturartekoa zela. Eta besteak etzeuden oso ados, eta nire apur bat zirikatzea tokatzen zaidan, ez, ba, galdetu, ikasle musulmanak dituzue bai. Eta noiz ospatzen dute Ramadana, eta arkumearen eguna, adibidez, ez da? Baina etzekiten hori. Baina, egun horiek, arkumearen edo bildotxaren eguna oso garrantzitsua da, festa handia da, familientzat, eta batzutan umeak ez dira eskolara etortzen, ez? Udan, egun horretan ezin da jarri txango interesgarri bat, ezin da azterketa bat jarri, jakin behar dugu, noiz ospat, zeintzu egun diren, garrantzitsua gure ikasleentzat, naiz eta guretzat garrantzitsuak ez diren. Ez dakit ondo azaltzen ari naizen, ez da? Ba. Kulturarteko tasuna dago gauza txikiez eginda. Ba, eskidetza bezala, eguneroko tasunak zipristintzen du. Eta orduan, ba, batzutan, gauza txiketan, ez dut, ui, oraindik kontzientzia falta zaigu, eta eguneroko tasun horretan, ba, eragitea, ez da? Bueno, claro, gure gizartea etnozentrista baldin bada, ze ari gara bultzatzen taulatxo honetan.
eta baina batzuk ezin izango dute asimilatu. Nabaritzen zaielako aizue, zuek uste duzuegu utako batzuk pasako ginatekela oharkabezuedian? Ez, nabaritzen zaigu, nondi gatozen koloreagatik. Eta gero, nabaritzen bazaigu, aber, Suedian badakiten nondi gatozen, ez? Europa, zera, hegoaldetik, herrialde horiek non jendeak ez duen askolan egiten, eta lapur asko daudela politikan, eta bestela ere siesta egiten dute, bakizu jende hori lanari atxikimendu gutxi diona. Claro, zangoz, bueno, zer gara gu Suedian? Ez? Gara hemengo Marokoarrak edo Pakistandarrak, ez da, eta gaina batzuei, gainera nabaritzen zaigu. Bueno, batzuk ezin dira, ezin izango duzue asimilatu. Orduan aber egiten duzuen, igual batzu pasako zarete bereizketara. Edo marginazioan, ez erori marginazioan, mesedez. Bueno, eta hori esaten genuen, ez da, erlatibismo kulturala baldin bada nagusitzen den jarrera, non kokatuko gara. Nora ari gara bultzatzen minorian dagoen hori, nora ari gara bultzatzen erlatibismo kulturala? Bereizketara, claro, bereizketara, eta kulturartekotasunetik soilik ari gara jendea integraziora laguntzen, ez? Orduan begiratu noraino diren garrantzitsuak, nabaritzen diren jarrerak. Ez? Suedian jakinarazten badidate une oro arrotzan naizela, ez naizela mailara heltzen, bigarren mailako herritarra naizela, gogo gutxi izango dut agian suediera ikasteko eta hango lagunak egiteko, haiek pres badaude nire lagunak izateko, ez da. Bueno, pos horik ekarri nahi nuen, gero, claro, en fin, hor daude beste, kasadoren gauza batzuk dauzkate hemen, zelako gauzak esaten dituen, bai, baina, bueno, naz hartuko zestela ez naz helduko bigarren partera. Bueno, zera, eta feminismoaren inguruan, ze zango, etorreko naiz, ona, ez? Patriarkatua. Hau kontatu dizue jada, baina, pasako naiz hemendik azkar. Bueno, hemen bizi gara patriarkatu batean eta beste herrialde batzuetatik etorri direnak, haiek ere etorri dira patriarkatu batzuetatik. Edo ezaugarri desberdinak dituen patriarkatu batetik, ez? Patriarkatua badakigu zer den, hor dago, hor jarri dute labur azalduta, gizarte antolakuntza bat non gizonek lehentasuna duten eta potere gehiago politikan, ekonomian, erlijioan, horrela definituko dut oso azkar. Eta hainbat eragile kolaboratzen dute horretan, politikariek, erlijiosoek, filosofoek, ezitzaileok noraino kolaboratzen dugun honekin. Eta hau da gure gizartearen deskripzioa eta etorkinek atzean utzi dituzten herrialdeen definizioa ere bai, ez? Eta hemen interesgarria da konturatzea, patriarkatuak ez direla berdinak, ezaugarri desberdinak dituztela, denboran zehar joaten da patriarkatua aldatzen, eta nire patriarkatua ez da nire amonarena, ez? Nahiago dugu gure momentu honetan bizitzea eta ez gure amonen denboran, ez? Desberdinak dira ere lekuaren arabera, ez da? Eta Alicia Puleok egiten du bereizketa bat inposak eta patriarkatuak daudela eta sedukzio patriarkatuak. Inposak eta berak esaten du patriarkados de coerción y patriarkados de consentimiento. De coerción edo inposak eta patriarkatua. Hoiek non arauek eta legeek esaten duten emakumeok eskubide gutxiago ditugula. Ez? Eta claro, bururatzen zaigu, abertzen naizen, hau, Arabia Saudi, ez? Non, emakumeek hainbat jarduera egiteko gizon baten baimena behar duten, horrel atera behar dira kalera jantzita, ez? Zerbestela arazo potoloak dituzte legearekin. Bueno, eta gure familia batzuk datoz patriarkatu batzuetatik
eta ze bueno, ez dugu ez ditugu hitz hauek erabiltzen de coerción edo imposaketa patriarkal, baina intuitiboki izate gua, begira, claro, nondik datozen. Patriarkatu hoiek guretzat oso ikusgarriak dira. Gurea da de consentimiento, de seducción. Non legeak esaten du berdina garela, baina hainbat modutara transmititzen zaigu hori ez dela horrela. Ez garela berdinak, ez ditugula eskubide berberak, ez aukera berberak. Eta gainera, hau transmititzen zaigu modu liluragarri batean, ez? Edo guretzat oharkabe pasatzen zaigun modu batean, ez? Eta, bueno, ba, nien azetxetik ateratzen argazki hau gabe. Zenetza da, ba, zuetako batzuei erakutsi dizuet jada. Hau da gure patriarkatua. Ez duzue pentsatuko kirol berbera praktikatzen dutenik, ez da? Bai, praktikatzen dute kirol berbera. Bai, hau da, voleibol, ondartza voleibola, ez? Baina ekipazioak ikusita, nor pentsatu dezake kirol berbera praktikatzen dutenik, ez da? Bueno, hau da gure patriarkatua. Ez nere amonarena, ez Arabia Saudikoa. Hau da gure panorama, baina hau, oharkabe pasatzen zaigu. Hemen, hau dira adin txikikoak. Begiratu, irudi hau, horrek ematen du analizatzeko, baina esango dut gauza bat bakarrik. Neska hauek ateratzen direnean, mutilek ez daukaten helburu bat dutela. Nabaritzen da, ez da? Helburu bat dutela. Eta helburua zein da? Bigarren helburua mutilek ez dutena. Gizon heterosexualen begiradari atsegina ematea. Erosoa balitz nesken jaskera mutilek eramango lukete. Ez da itzgakoa erosotasuna, ez da itzgakoa nesken kasuan. Bueno, ekarri dut hau eta analizatuko. Baina diote, hau guri bestea oso ikusgarria egiten zaigu, baina hau ez. Hau ez zaigu ikusgarria. Hau da gure panoramaren, ez, ba, hau da gure genero itxuskeriaren zera, ez, ezaugarri bat, ez ditugula ikusten gauza hauek, naiz eta aurrean izan. Ba, hau esan nahi nuen, eta begira, hau dira, patriarkaren ezaugarria dira, atsegina izan emakume hori, atsegina izan maitatu, zaindu besteak, maitatu besteak. Hemen eta Arabia Saudin, ezaugarri desberdinekin, hemen eta Arabia Saudin. Etengabeko mezua jasotzen ditugu, hemengo emakumeok eta hango emakumeek gorputzaren eta maitasunaren inguruan. Desberdinak, baina helburua berbera da. Atsegina izan maitatu zaindu. Eta zer gertatzen ari da gure momentu honetan jatorri desberdineko patriarkatuak elkarren ondoan bizi direla gure gizartean. Zetorri direnek ez dute atzean utzi patriarkatua. Etorri ekarri dute haiekin, ez? Eta egiten dute topo hemengo patriarkatuarekin. Eta begira, neska batzuk zegoeratan egongo diren, egongo izango dira zelai gudu zelaia bi patriarkatuen artean. Ze jatorrizko patriarkatuak eskatuko dizkie gauza batzuk eta hemengoak beste batzuk eta batzutan haien artean talka egiten dute. Gauza kontrajarriak eskatzen die gurasoen patriarkatuak eta hemengo patriarkatuak. Adibide bat. Hemengo neskentzat kudeatu beharreko kontu bat da perzibitzen duten genero agindu bat 15 urterekin zu badakizu apur bat sexia izan behar zarela neska bazara. Gero kudeatuko duzu hori honela ala bestela. Baina, bai ala ez. Ez, apur bat sexia pasatu gabe, Pasatu gabe, ze badaude hor muga batzuk, neurri batzuk.
Eta orduan horretarako daude estrategia batzuk, eta ikusi behar dira nesken Instagramak. Ikusi behar dira nesken Instagramak, eta konparatu behar dira mutilen Instagramekin. Ariketa hori egin beharko lukete gure ikasleek, institutuan, denek, konparatzea haiek, ariketa hori egin dezaten, aber zer gertatzen ari den hor. Ez? Bueno, gure gizarteak eskatzen die hori neskei, eta gero bakoitzak egiten du alduena, nahi duena, surfeatzen du aginduaren gainetik. Eta, bueno, batzuk, ra, ez? Kuestionatu gabe, ra. Baina, jatorrizko patriarkatu batzuk, 15 urterekin eskatzen dieten neskei, kontrakoa. Ez, gorputzak kudeatu behar dutela, beste modu batean, modestia da hor agian hitzagakoa. Hitzagakoa. Ez? Nola kudeatzen du hori neska batek, ja nahikoa lan da, patriarkatu batekin, tirabiran, ez, ibiltzea, baina neska batzuk, eta jakin gabe ondo, ze gertatzen ari zaien, nola elaboratu hau, nola formulatu, nola jarri hitzetan, ez? Bueno, eta kuadrietan ikusten da batzutan adin batetik aurrera, batzuk, baina benetan ikusten ari naiz jatorriaren arabera ari direla elkartzen, jatorriaren arabera, erlijioaren arabera. Bueno, ezke, klaro, hor daude, gero, estilo batzuk batzutan, agindu hoiekin lotuta egin batean, gero beste faktore batzuk ere badaude. Gauza raroak esaten ari naiz? Bueno, nik uste dut egonezin batzuk daudela hor eta horretaz gure ikasleekin hitz egitea institutoan interesgarria izango litzatekeela. Ez bintzat baitzetan jartzeko, ez da? Eta, bueno, nik zehoz ere erantzun ez dakitau den torri zait gauzabek burura, baina, bueno, irudia bagian ezagutzen duzue, bai? Eta bueno, hemen daude bi emakume patriarkatu desberdinetan bizi direnak eta bikinian doana horrek esaten du besteari buruz. Begiak izan ezik guztiz estalia, ze krudela gizonak dominaturiko kultura hori. Nikabarekin doanak zera esaten du begiak bestearen inguruan, begiak izan ezik bat ere estali gabe, ze krudela gizonak dominaturiko kultura hori. Ez? Bueno, zer dago atzean, errezagoa dela beti bestearen patriarkatua ikustea, propioa baino, ez da? Eta, bueno, hemen, badaukagu denok ziurazki hausnarketa bat. Nik beti esaten dut, ez? Institutuan egin behar dugun beste gauza bat da, itzein behar dugula janskeraz. Generoaren ikuspegitik, ze janskerak diren koherenteagoak temperaturarekin, erosotasunarekin eta mugikortasunarekin. Ikusten duzula hor autobusa doala eta hasi behar duzulako, aia nork hartuko duen autobusan, eralboan doan gizonak edo nik, edo... temperatura, mugikortasuna, erosotasuna, kultura honetan eta besteetan, ezaugarri desberdinekin, baina hemen zeo zer gertatzen ari da, eta horretaz jabetzea interesgarria da. Gero, bakoitzak egingo du al nahi duena, baina konturatzea, ariketa bat entzun nuen, ez dakit nori entzun didan eta gustatu zait, zenbat gauza utzi diozu egiteari, zure itxura ez zapusteagatik. Ilea, depilazioa ez daukazulako ondo eginda, arropa, zenbat gauza uzten diogun egiteari gure itxura ez mugitzeagatik, ulertzen didazu, ez da? Eta gizonek, gauza bere gertatzen zaie, egin berean gertatzen zaizkia gauza horiek. Gogoratu noiz ez garen bainatu piztinan eta ondartzan, noiz ez garen atera euria egiten duelako eta, emankorra harik eta jabetzeko zegertatzen ari den gure gorputzekin zeintzuk diren, patriarkatu desberdinetan jasotzen ditugun aginduak, ez da? Bueno, naino, heldu nazni eta,
Ah, bai, bi liburu hauek, ez? Ba, hau beti gomendatzen dut, Nayat El Hajmi, emakume katalana da, jatorri bere berra duena, La hija extranjera, eta kontatzen du 18 urteko neska baten historia, eta bukatu ditu ikasketak, bukatu du zera batxilergoa oso ondo gainera, eta orain erabaki bat hartu behar du. Ea jarraituko duen ikasten edo ezkonduko den bere lenguzu batekin, Marokoko lenguzu batekin bere amak proposatzen dion bezala. Ez dut esango zer egingo duen, ba irakurtzen baduzu spoilerrik ez egiteko, baina hemen ikusten da nola bi patriarkatuek, amarenak eta gizarte honetakoak, borrokatzen duten eta neskaren gorputza da ba zelaia, ez? Zelaia. Eta ua, ba potentea da konturatzea, ez? Gustatzen bazaizue liburu hau, urrengoa da hau, Madre de leche y miel. Eta orduan, hemen kontatzen da amaren historia, neska horren amaren historia. Nola bizi izan den Marokon, eta, bueno, zer suposatu duen ona etortzeak, ez, Kataluniara etortzeak, eta bueno, ba, nola moldatu den, nola kudeatzen duen, ba, bere patriarkatuan ikasitakoa, ez, ba, gizarte berri honetan. Orduan, bueno, elementu hauek hor daude, ez? Hor daude. Zuek pentsatu, 18 urteko neska bat aipatu dut, ez? 18 urteko neskek hemen, zera, ba, talde hegemonikoan daudenak, ez? Daudenek, nola pasatzen duten aisialdia, ez? Zer egiten duten? Eta aisialdi mota hori, familia guztietan, ez? Beste herrialde batzuetatik etorre direnak, ea haientzat ere aisialdi hori egokia den. Zerekin dago lotuta gure aisialdia hemen? Konsumoarekin, dirua gastatzearekin, ez? Ez pizza, sinema, ez dakin ora, ez? Alkolarekin, ze horrekin daukagu, ba tolerantzia maila bat, ulertzen dugu gure semeala, beguk esango diegu ezetz, baina ulertzen dugu haiek edango dutela, ez? Baina familia batzuetan hori da debeku potente bat, ez? Eta gero flirteoarekin, ez? Eta familia batzuentzat ere, ba hori da, ez da egin behar den gauza bat, neska batek ez du hori egin behar. Orduan horrek egin batean azaltzen du, momentu batetik aurrera, ba, bueno, ezaugarri horiek daudela, banaketaren azpian, ez, ba, bueno, ez dira juntatzen hauek eta hauek, ja, baina nola pasatzen dute aisialdia, ez da? Lokal batean, ez, lokal batean, hor guraso batzuk sartuko lirateke, eta, ez, beste batzuk berriz du, bueno, zor hobe daude hor ez dira bustitzen behintzat, ez? Orduan, ba, hemen badaukagu, fin, bueno, ba, Sapira joango naiz, eta, claro, neska hori, ez, ba, claro, eskolan lehenengo aldia, ez, 9-10 urterekin neska bat etortzen zaigula Sapiarekin. Eta ez da bakarrik Sapia, ze Sapiarekin batera janskera dator, janskera serioagoa. Horren ikusten dugu denetik, Sapia eta legintzak eta, ez, baina batzutan ikusten duguna da, pues, serio, apur bat, pues, ez, mauka luzeak eta, ez, apur bat serioagoa. Eta orduan irakasleek zatu, ai, honekin zer egin behar du, zer egin behar du, nik zer esan behar diot gaur neska honi, esan behar diot, ze ikasle guztiek ikusi duten neska hori, eta begiratzen dizute zuri abeza horpegi jartzen duzun. Zuk egin behar duzu hor balorazioa, eta ikasleek ulertuko dute hori nolakoa den zure balorazioaren arabera. Batzutan jartzen duzun aurpegiagatik bakarrik, ez? Orduan hor, badirudit, ardura bat daukagula, ez? Eta, bueno, ba,
esango dut zerbait zapiaren inguruan, dakiguna, ez? Nola, zeintzuk diren arrazoiak, ez? Zapi horren atzean daudenak, ez da? Eta, bueno, esango dugu, erreligiosoa dela, ez? Batzuk pentsatzen dute, erlijioak eskatzen duela, hori dela emakume egokia izateko modua, eta ez da hautazkoa, ez da gaur kendu, gaur jarri, ez? Kristauek gurutzea erabiltzen duten bezala, kentzen badute egun baten ez da zer gertatzen, ez? Ba, jazten dutenek, ba, normalean, autu bat da, eta da, momentu oro, publikoki horrela eramateko burua, etxean ez, ez? Eta, ez, bueno, pues, nik Hajar Samadiri entzun diot itzaldi bat dena. Bueno, a ber, ilea nire intimitatearen partea da. Zuk ulertu behar dira, zuze bularra zuretzat intimitatearen partea da. Ez diozu edo zeini erakusten. Nirea, niretzat ilea, bada, intimitatearen partea, ez da? Kulturala ere bai, ezaugarri kultural bat, ez? Talde batekin partekatutako moda ere izan daiteke eta gaur gazteek dauzkate modu batzuk eramateko, ez dakitzen telesailetan atera dena, edo ze aktorezak eramaten duena, edo identitarioa da, ez, izaeraren parte bat, ikur bat, eta besteen aurrean agertzeko modu bat, amodu bat esateko musulmana naiz, ez, emakume zahararrek erakusten duten bezala melfari esker, ez, zahararra naiz, eta batzuk errebeldia agatik egiten dute, eta hau interesgarria da guretzat irakasle ontzat, batzuk sentitzen dute, gure gizartean gure ume batzuk, musulmanak direnak, horiek sentitzen dute badagoela zeo zer haien kontra gizartean, eta ez daude erratuta, begiratu barometroak zer zioen, eta orduan, hau da modu batzeko, ze, ez zaizkizue musulmana gustatzen, bani musulmana naiz eta zer. Eta elementu hori eramango dut ikusgarri momentu oro, zue guztiok ikus dezazuen. Ez? Orduan, ba, da hori etnizitate erreaktiboaren ikur bat ere izan daiteke, eta horrek nolabait galdetzen digu gure jarreren eta jarren inguruan, ez? Autoktono kultura kristaueko, ez da, orain kristauak ez sentitu gara denok irakasleo kultura kristauekoak. Eta, bueno, ba, gure aurrean haiek nola agertzen diren, ez? Batzuk, gurasoen nahien kontra erabiltzen dute, eta gurasoek ez eraman zapia, eta batzuk da, boz, nik eramango dut, ez? Bueno, eta orduan begira zer gertatzen den. Batzuk askatasunez eramaten dute, esaten dute askatasunez eramaten dutela, haiek nahi dutelako. Beste batzuk presionatuta edo derrigortuta eramaten dute. Ez dutelako beste aukerarik. Herrialde batzuetan hala da, eta hemen ingurune batzuetan ere hala da. Eta ez daukate, aukera ez badute, bueno, badakite, kosto bat izango luketela, lukeela, ba, zapia ez eramateak, ez? Orduan, ba, hor dago presio bat, ez? Orduan daude bi aukerak, eta gero tartean ziurazki kontinuum bat egongo da, ez da? Herrialdeetan joerak aldakorrak dira, ez? Koiuntura historikoen arabera, hor idatzituti herrialde batzuk, Tunez, Egipto, Iran, Turkia, momentu honetan da koiuntura, ez? Gobernuek erabaki dituzten neurrien arabera, ba, zapia da, iaia, ba, pues hori, agindutako zerbait edo, en fin, iaia derrigorrezkoa, ez da? Eta, baina ez da horrela izan, iraganean beste koiuntura politiko batzuk egon dira, eta Turkian adibidez, zapia egon da debekatuta. Eta Iranen emakume egon da garai bat, duela hamarkada gutxi, non emakume gehienek etzuten erabiltzen zapia. Baina orain eraman behar da, ez? Orduan, ba, aldakorra da, ez? Eta, bueno, pues batzutan elementu desberdinak ere, ba, agertzen dira, ezta.
nik zera, aratago, zekauzatu, bueno, eta horrek eramango du askatasunez, edo eramango du presionatuta. Ez? Ba, zelako gauzak, ez? Ba, klaro, eta guri galdetuko baligute? Ei, eramaten duzu, depilatzen zara askatasunez, ala derrigortuta. Zelako galdera, zoaz orain hausnarketa bat egitera, ez? Edo tindatzen duzu ilea askatasunez, ala derrigortuta, ez? Pues ez dakit, eta jarretu dezakegu galdera hoiek. Horren erosoak ez diren zapatak eramaten dituzu askatasunez, ala derrigortuta, hemen, claro, baina guri inork ez digu galdetzen. Guk galdetzen diegu bestei, hierarkikoki beste maila batean sentitzen ditugun hoiei. Hoiek guri ez digute galdetzen. Ei, Amelia, egiten duen hotzarekin nola eramaten duzu horren eskotean dia. Amelia, konturatu zara, gizonek ez dituztela eskote hoiek eramaten. Genero agindua jarraitzen ari zara, Amelia. Baina niri ez didate konparatu Fernando eta biok. Hemen zerbait gertatzen ari da. Baina niri ez dit inor galdetzen. Baina bai ikusten dugu nola usartzen garen gutako batzuk, baina egiten duen beroarekin, nola eramaten duzu zapia, begira zure gizona ze freskito doan, eta zu, ez, ba, apur bat, bueno, janskera guztiek daukate esan nahi bat, ez da, gure identitatearen inguruko mezuak ematen dituzte, eta kolektibo batzuekin lotzen gaituzte. Guri dagokigu hau, guri denoi. Gure jaskerarekin zerbait esaten ari gara denok. Gaur goizean aukeratu duguna ona etortzeko, ni barne. Eta kolektibo batzuekin, zuek badakizue nien naizela punk bat, ez da rockabili bat, nire janskeragatik. Zeo zer badakizuen itaz, bakarrik etorri naizen moduagatik, ez da. Bueno, bestalde, karo zan dudana, ze kontzientzia daukagu denok, gure sozializazioaren inguruan, jasotako eraginen eta presioen inguruan. Badirudi presioak bestek jasotzen dituztela, baina guk ez dugu presiorik pairatzen. Eta askotan aipatzen dut, klasean proposatzen dudan ariketa bat, zenire lan bat klasean, da desnaturalizatzea naturala iruditzen zaiguna ikasleekin, ez? Eta badirudi denok gauden bezala, eta goazen bezala, horrela nahi dugulako askatasunaren ariketa batean, ez da? Orduan, ariketa badakizu ezen den, ba, mutilei proposatzen diet ariketa hau da utazkoa. Egun bat pasatzea gona batekin. Ez da derrigorrezkoa. Eta ze da ariketa, ba, erregistratzea egunean zehar ze gertatzen zaizun. Ze mutil batentzat gona bat eramatea ez dago debekatuta gure konstituzio legean, ez dago debekatuta, posible da. Ez dute inor gartzelara eramango gizon bat gona eramateagatik. Baina ez dago gonarik gizonena ze gertatzen da hemen. Bueno, pues probatu zazu. Hala, eta gero begirat eta ez esan inori ariketa batenik. Ze bestela desaktibatzen duzu eta ez etorri mozorrotuta. Ekarri gustoko gona bat, mesedez. Eta orain, erregistratu zer dioen zure amak ikusten zaituenean goizean, edo aitak, edo amonak, gero bizilagunak kalean, fakultatera etortzen zarenean kotxeko kideek, gero fakultatean, jantokian, liburutegian, gauean trago batzuk hartzen. Konta iguzu, ze seguro zerbait gertatuko dela. Eta badakizue zenbat mutila ausartu diren ariketa hau egiten? Zero, ez da inora ausartu, 10 urtetan. 10 urtetan, zergatik ez da inora ausartu? Debekatuta dagoelako? Ez delako posible. 20 urteko mutil bat entzat, oso, izan behar zara super mega zer, ausarta. Ez garelako horren askeak.
Ez garelako, eta hori da purroat helburua, ez? Konturatu zaitez sekulako presioak dauzkagula. Eta kateak sentitzen ditugu, ondo dakigun bezala, mugitzen garenean. Baina, ba, markatutako bideti joaten garen inean, kateak ez ditugu entzuten. Baina, egun batean, ateratzen bazara bidetik, entzongo dituzu kateak. Eta orduan, bueno, pues, ez gara ez horren askeak. Besteak ez daude horren presionatuta eta guz gara horren askeak, ez? Diot, batzutan ariketak egin behar ditugu gure presioak nabaritzeko, gure kateak entzuteko, ez da? Bueno, aizueta, esan dakoa, pertsona guztiok ez daukagu diskurtso garatu bat gure janskeraren inguruan. Edo zein galdetu altzaio, zergatik eramaten duzu zapia, badirudi, gainera, erantzun behar dizula, eta eman behar azalpen, ganorazko azalpen bat eman behar dizula, ezta? Baina, ba, edo zeinek eman dezake azalpen bat bere bere janskeraren inguruan orain, norbaitek galdetzen badio azaldu idazu, zergatik zua zen horrela, Ba, zegertatzen da, ez? Eta, bueno, begira ze polita, batzuetan ez dut, ai, klaro, badakizu noiz konturatzen zaren, noraino zaren azkea, ba, ez baduzu hori egiten, zugandik espero dena, ez baduzu egiten, abertze gertatzen den. Ei, emakume horiek, egun batean kentzen badute zapia, ze gertatuko litzaieke, esaten dutenek askatasunez eramaten dutela. Zio zer gertatuko zaie baietz. Ziurazki familian edo lagunen artean, ez dago, baina ez, gerta daiteke, eta orduan ze, bueno, esaten duzu askea zarela, baina presionatuta zaude, ez? Ei, gu hemen gaudenok ze askatasun daukagu zapia jansteko nahi badugu. Bihar, haiek kentzeko esaten dugu gutxi, eta guk jansteko, ze askatasun daukagu guk, askea garen Guk, joan gaitezen, Domekako bazkarira, familiarekin, zapia jantzita. Gure askatasunaren ejerzizioan. Ulertzen didazu esaten ari naizena, errezagoa da beti ikustea besteengan, ba presioak, askatasun eza, gurea berriz iruditzen zaigu, egiten zaigu ikuste zinagoa, ez da? Bueno, eta esaten dut zapiz, bueno, hori ariketa zaila da. Bueno, a ber, ba, joan gaitezen, hemen gauden emakumeok, zekaro, galdetzen diedanean ikaslei, bueno, gonaren ariketa neskentzat zein izan daiteke baliakidea. Eta esaten didate, minigona eramatea depilatu gabe, adibidez. Baina benetan depilatu gabe, ez ba, ez du, ez, ganoraz depilatu gabe. Eta, klaro, neskek ezin dute ariketa hori egin, ere ez? Haie jartzen dute, baina ezin dute egin. Joan gaitezen horrela, gure ingurunean, ze gertatuko den. Edo, rasuratu dezagun ilea, mutilek egiten duten bezala, ez dugu benetan komentariorik jasoko, ez? Desaprobazio komentari hori jasoko, gure gorputza kudeatzen badugu, emakume modua ez den beste modu batean, gauza gertatuko litzaizkiguke guri ere bai ziurazki. Bueno, claro, begira, hemen daukat jarrita, eta zuk, eta nik, klasertaineko eta kultura kristaueko emakume zuri horrek, nik zehazkatasun dut, nik nire burua nahi dudan bezala agertzeko, erakusteko. Burua soiltzeko, depilatu gabe joateko, zapia eramateko, ez? Claro. Eta zuk, norbait ari da argazki bat ateratzen eta jagin du. Ja. Eta zuk, klase ertaineko eta kultura kristaueko gizon zuri horrek ze askatasun duzuzuk zure burua nahi duzun bezala erakusteko, soineko bat eramateko, Espainiak margotzeko, 5 urteko
mutilek ere eskolan ja arazoak dauzkate. Ba, azazkalak pintatzeko, ez eskola guztietan, baina batzutan, bai. Orduan, askatasuna da oso gai interesgarria, gazteekin lan egiteko, baina gurekin ere lan egiteko, ez da? Bueno, ja, bi patriarkatuen aginduak, ez da? Bueno, begira, argazki batzuk erakutsi nahi dizkizut, bai, badaukat denbora, ez da? Nik esango nuke, ba, irizpideak izan daitezke, zapiaren aurrean, jazteko askatasuna, ez? Nork bere modura edo gustura joateko. Esan dezakegu hau izan daitekeela irizpide bat, norbera joatea nahi duen bezala. Hau errezagoa da, esatea, egitea, benetan sentitzea baino. Eta pentsatu noraino garen kritikoak desegokiak iruditzen zaizkigun jazteko moduekin gure gizartean. Badago bidetxo bat, baina ateratzen bazara apur bat. Gero, begira, batzutan planteatzen da, bueno, ume hori, ez? Bederatzi, 10 urteko ume hori. Etorri da horrela, berak nahi duelako. Galdetu behar zaio. Ea, etorri den horrela, berak nahi duelako. Ea, berak aukeratu duen. Karo, nire galdera da, eta bestei, galdetzen diogu gauza bera, besteak, ulertzen dugu besteak etortzen direla jantzita dauden datozen bezala, haiek nahi dutelako, aukeratu dutelako, zergatik galdetzen diegu batzuei eta beste batzuei, ez? Ez? Nork aukeratzen du benetan umeen arropa? Ez dago hor eraginik, familiaren eraginik, amaren eraginik, ez? Batzutan arropa jartzen diegu, ez? Hain batera arte, biharko arropa. Eta inork ez digaltzen, hori askatasunez jantzi duzu gaur, ba, ez dugu, hori bakarrik batzukin egiten dugu, ez da? Eta, bueno, batzutan umeek alduten inean imitatzen dute gurasoen estiloa. Eta estiloak diferentiak izan daitezke, baina batzu gustatzen zaizkigu gehiago beste batzuk baino, ez da? Bai. Eta gero, hor dagoen bat patriarkatua, begira, batzutan pentsatzen dugu, bueno, horri patriarkatua nabaritzen zaio janzkeran. Ez? Karo, horren estalia, ez? Eta orduan, ba, da, ez dakit, karo, ez egin behar dugu horrekin. Benetan presionatuta edo derrigortuta baldin badago, gure jokaera zein izan behar da. Gehitu behar dugu beste zapalkuntza bat, beste zigor bat, adibide bat jarriko dizuet. Gasteizen egon zen debate bat nikaba, ez? Zapi integrala, bakarrik begiak erakusten zituen. Zapi horrek. Bueno, ba, horrelak jantzita zijoan emakume bat saiatu zen sartzen, orgatxo batekin zijoan, umetxik batekin saiatu zen sartzen, autobus baten, eta txoferrak izan zion, ez ezin duzu sartu. Ez? Horre, gero, eztabaida egon zen, baina demagun gizon horrek, ez, pertsona horrek erabakizula. Bueno, honi patriarkatu ikusten zaio, sumizio ikurra da, daraman, hau da zapalkuntzaren simboloa, ez, emakume estalia, ez. Norbaitek behartu du horrela joaten. Orduan zer egiten dugu horrekin, bigarren zigorra ezartzen diogu. Eta norbaitek behartu zaituen ez horrela joaten, nik orain kalean utziko zaitut. Eta zu, eta zuri umea joan behar, ez dakit non bizizareten, baina joan behar duzue, oinez edo ez dakit nola. Alegia, espulsatzea, ateratzea, horrela doazen umeak espazio publikoetatik eta zerbitzuetatik. Bigarren zigorra, bigarren zapalkuntza ezarriz. Ez dakit ondo azaltzen ari naizen. Gurasoek bultzatu edo derrigortu zaituzte horrela etortzen eskolara, ez da? Ba, eskolan ezin duzu sartu horrela. Bigarren zigorra. Eta nik uste dut horretaz kontzientizatea garrantzitsua dela. Ea gure erabaki batzuk ari diren emakume hauek laguntzen edo ari diren emakume hauek zigortzen.
beste zigor bat ezartzen. Konturatu gabe, ze zigortu nahi duguna, ez da bera, da derrigortu duena, baina hori ez daukagu aurrean, ez dakigu norden, nor zigortu dezakegu. Umea, emakume hori. Ez? Oan, bueno, dia, zera, gogoeta batzu partekatzeko, badakit esaten dudan gauza bakoitza dela eztabaidagarri, momentu honetan. Bueno, eta, klaro, zapalkuntza hori egiten dutenen kontra jokatu, klaro, ba, presioa edo derrigorra ezarri duenaren kontra, ez? Behartzen dutenekin esku hartzea, ja, baina, klaro, batzutan zezaila den, nork dauka errua, ba, nere depilazioaren errua nork dauka. Zigortu nahi nuke benetan, esaten dizuet, joan nahi nuke beranen gana eta pare bat hitz esan nahi nioke. Baina, ez da elementu bakar bat, da giro bat, da dia komunikabideak, da nire familia da, orduan ez dago, ezin da identifikatu horren errez, ez? Elementu bat horretan esku hartzeko, ez da. Baina hezkuntza, ez? Beak esan duen bezala, ba, hezkuntzan dago gakoa, hezkidetzan. Honetaz hitz egin behar da, batzutan zeharka, osea, ezin dugu hitz egin dezagun Fatimak ekarri duen zapiaren inguruan, Baina bai, badaude ariketa batzuk zeharkakoak, maltsurrak, zentzu onenean, ba, gazteak hainbat gauzataz jabetzeko, ez da. Eta, klaro, emakumeen ahalmentzea da garrantzitsua. Ume horrek ezin dio eskolara etortzeari utzi, etorri behar da. Eta formazioa, partizipazioa, ikusgarritasona, umea, emakumea, kanpoan ustea, nire ustez, ez da bidea. Ez dio laguntzen ahalmentzen, ez? Bai, hau horrela utziko dut, hau da, pues, La Pulga Snob deitzen den komikitiraren egileak egin duen zera bat, ez, irudi bat, eta hemen ikusten da bigarren zigor hori, ez? Lo siento, aquí a ustedes no los atendemos. ¿Por qué? Porque maltratan a sus mujeres. Nik uste dut argi usten duela, ez? Irudi horrek batzutan zertan erortzen garen gure patriarkatua ikusten ez dugunok. Ze begira, badakizu ezer ez den agertzen egunkarian, agertzen da zapia daraman neska hori, pues hori, eskolan orain, berak neskak ezin duela sartu eskolan, edo joan behar izan duela beste leku batera, eta baina horrela ez dugu jokatzen beste batzuekin, guk badakigu irakasleok gara, badakigu beste batzuk, etortzen direla batzutan jantzita modu batean, itzein du mugikortasunaz, erosotasunaz, temperaturaz, imue batzuk ikusten dituzu neska batzuk, eta jo, arropa honekin sandaliatxo hauekin ezin du korrika egin, ezin du salto egin. Ez, zenbat gauza ezin dituen egin, ez, genero agindua ja horren txikitan, horren txikitatik jarraitzeagatik, ez da, baina ez aigu inoiz bururatzen, neska hori kanporatzea eskolatik, eta esatea gurasoei horrela ezin da etorri, honi patriarkatua ikustea zaio. Eta kendu iozue mesedez trabatik, ez, eta ez aionean nabaritzen ekarri eskolara. Ez? Horrela jokatzen dugu batzukin, beste batzukin, ez. Ez? Bueno, gustatzen zait pilo bat, jarriko dizuet. Entzun duzu hau inoiz, los que vienen aquí deben seguir las costumbres de aquí. Si una mujer de aquí fuera a su país, allí la obligarían a cubrirse. Si yo voy a su país, me obligarían a cubrirme. No tendrían tantos miramientos. Entzun duzu argudio hau? Argudio hau da, wow. Begira, zer dagoen azpian. Han gaizki tratatuko nindukete, beraz nik hemen gaizki tratatuko ditut ere bai. Ez alda hori azpian dagoena? Egin batean, haietako batzuk datoz diktadura batzuetatik. Oso, zera, bueno, gobernuak dira direnak, eta mugitu badira da, han bizitza etzelako erreza, ez? Haien txatere ez. Baina orain datoz ona,
eta esan du, bueno, ara joango bagina, ez parkatu, haiek ere joan dira handik. Han ezin zutelako bizi. Baina, hau, ze argudio moral mota da hori. Ez, ara joango banintz, eginko zidaten ez dakizzer, banik haiei eskatu behar diet gauza bera. Ba, maila morala ez dirudi oso, oso potente, ez dakite, ulertzen didazu ez da. Bueno, eta gara, klaro, hemen gara kultura kristauekoak danak, gero dakagun anistasunarekin, baina aizue, kristautasunaren oinarrizko agindua ezen hori. Etzen hori, zen beste bat, hor jarrita dagoena. Gogoratzen dugu, baietz. Orduan, bueno, ba, a ber, ez? Ze batzutan, batzutan hori kristautasunaren izen ez da, klaro, ezke hoie, a ber, lehenengo agindua, ez? Gogoratu dezagun. Bueno, argazki batzu jarriko dizkizuet, ez? Apur bat mugitzeko eta... hau da, duela urte gutxi, Flandrian, Anberesen, egon zen kultura musulmanari buruzko erakusketa bat, egon zen hor. Eta erakusketaren aurrean, egon zen konzentrazio bat, erakusketaren kontra. Kultura musulmanari buruzko erakusketaren kontra, dira atzean dauden hoiek. Eta neska hau, ez, bere zapiarekin joan da hor, ba, barre batzuk egitera, ba, selfie batzuk egitera lagunekin partekatzeko, eta zeratik ekartzen dut, ez zaidalako iruditzen koherentea denik daukagun estereotipoarekin. Emakume ba, belodunak edo zapidunak sumisoak dira, agentziari gabeak, agentziari gabeak. Niri hau, ez zait iruditzen horrelakorik. Ez, gehiago gogora erazten dit, hau, Rosi Larre Matxadora. Hau izan da feminismoaren ikur bat, ez da? Eta gero erabiltzen da asko karteletan, eta bueno, hau ere estalita dago, ez? Eta beste batzuk ere estalita joan daitezke, ez da ezer gertatzen, ez? Ez da hori eta jabekuntza, ez? Ez dira kontrajarriak, ez da? Bueno, gero joan ziren bi hauek, bat zapiarekin eta bestea zapiri gabe, eta ekartzen dut, aber zeren arabera, erabakiko genukeen bat jabetuago dagoela, almenduago, bestea baino. Zapia izango da bakarrik gure, zera ez, irizpidez deko hau bai, bestea ez, ez? Hau, honek ere txanoa darama, gorratxo bat ez. Baina ez dirudi musulmana, eta orduan kritika gutxiago ziurazki edo balorazio negatibo gutxiago jasoko ditu naiz. Igual ez dukenduko egun osoan. Ez? Beti darama txano hori, baina ba, arazoa ez da txano eramatea, begira non dagoen arazoa. Da txano musulmana eramatea, nabaritzea erlijioarekin lotura daukana, ez? Daukala, bai. Bueno, hau da, baduela urte gutxi, Bartzelonan egin zen martxoaren 8ko zera manifestazioa, eta zegoen bloke bat deitzen zena, soy mujer, soy libre, visto como quiero. Eta han zeuden emakume batzuk, bakoitza bere estiloarekin, ikusten da, ezta? Nik esango nuke, atzean dagoena, betaurreko iluna dituena dela, Brigitte Basaio, baina bueno, berdin da, ez? Ikusten duzue, gauza bera aldarrikatzen ari zirela anistasunetik abiatuta. Bueno, Poetic Pilgrimes, raperas inglesas konilla. Hauek ez aizkio inori gustatzen. Zekalo, egiten dute nahi dutena, kolas bat, dana nahazten dute, eta recibimos amenazas de muerte o violación musulman radikalizatuen gatik, gandik, eta zera kultura kristaueko beste batzuen gandik. Hemen ze gertatzen da, ez? Ba, dirudi, ba, hori, horren nabarmen ateratzen bazara bidetik, ba, ba, dirudi jende guztiak sentitzen duela zilegitasuna, ba, egurra emateko, ez da? Rio 2006, ez? Bolibol, ondartza boleibola, hau izan zen eskandalu bat, ez ez dakizuen nor joaten zen dezegoki jantzita. Bueno, Egipto, Alemania, hau izan zen, bueno, bazirudien, el bikini como reserva
kultural de occidente. Claro, gero ikusi behar da nola joaten ziren gizonak, ez? Eta gizona joaten ziren horrela. Berdin, nongoak ziren, ez? Katar, Espainia, ez? Itzgakoa, erosotasuna. Ez dakit aurreko emakumeen arteko zera ez, partida horretan erosotasuna zen itzgakoa. Ba, horrela utziko dut, ezta? Uda berean, la selección femenina de baloncesto de Qatar no acepta jugar sin hijab en Corea del Sur. La campeona de ajedrez de Estados Unidos se niega a jugar con hijab en Irán. Edo ze, griña, ze mania, ez? Emakumeen janskera arautzearekin, edo onela, edo bestela, ez da? Ze gertatzen ari da hemen. Hau ere karri dizuet. Mujeres danesas, hau da, uda honetakoa. Desafiaran la prohibición de lucir velo islámico integral en lugares públicos. Un grupo de mujeres, tanto musulmanas como no musulmanas, ha anunciado que cuando llegue el 1 de agosto, día en que entrará en vigor la ley que prohíbe lucir en público el velo islámico integral en Dinamarca, desafiarán la norma jurídica haciendo uso del niqab. Hoy hartzen dut, zuek ikusteko identitate reaktiboaren arriskua, ez? Debekatzen denean zerbait, areagotzen da ikur zentzu hori, ez da? Balio simbolikoa, ez? Hori beti hartu behar da oso kontuan, neurriak hartzerako momentuan, ez? Bueno, hau ere, kartzen dut, zera birala egin zelako, ez da, Twittera batek igozuen, zera ez, eraman zuen zareetara, eta zen, bueno, hemen zerbait gertatzen da. Zerbait gertatzen da, badirudi hotzapur bat egiten zuela egun horretan. Eta zen, bueno, hemen dago Jeremia Irons, ba, nahiko abrigatuta, ez da? Eta, klaro, bueno, debatea irekita utziko dut. Hor dagoen emakumea, ez dakit orain orden, bai, Lawrence, Jennifer Lawrence, horrek esan zuen, bueno, nik nahi izan nuelako eraman nuen soineko hori, nik aukeratu nuen, ez? Bueno, askatasuna versus presioa, ez? Rasida Mohamed, malagueña de 38 años, nunca había tenido problemas con su identidad española musulmana, pero hace 3 meses dejó de usar el hijab y tiene miedo de salir a la calle. Se orain, hemen, hijaba eramateak esan nahi du erreakzio negatiboak pairatuko dituzula. Ez da bat ere erreza eramatea. Zera, Arabia Saudin kentzea da errebeldia zera ez, jardu ekintza bat, baina hemen jantzita eramatea bada, ba, izan daiteke. Ez? Bueno, la islamofobia se ha convertido en el principal delito de odio en España. Islamofobia da hitz bat duela 7 urte erabiltzen ez genuena. Eta orain, ba, erabili behar duguna hainbat errealitate azaltzeko, ezta. Bueno, burkinia, gogoratzen duzue, bainu jantzi integrala, ez? Baina ez da, ziurazki izena ez dago ondo jarrita, ez? Ez da burkaren baliakidea. Da hilabaren baliakidea. Ez? Hau ez da, ez dira baliakidea. Baina, bueno, izen hori gelditu zaio, ez? Polemika haundia egon zen duela pare bat urte, eta bueno, berpizten da noizean behin, eta gogoratuko dituzu agian orain jarriko ditudan zera ez, irudi batzuk, Nizan, 2016ko udan, debekatu zen ba, burkiniarekin bainatzea, eta bila ze gertatu zitzaion emakume honi. Nizako ondartzan dago, jantzita, lokartzen da, eta jendarme batzuk hurbiltzen zaizkio. Zertarako esateko arropa gehiegi eramaten duela eta kentzeko arropa. Kentzeko arropa. Ikusten da, ez da? Eta gero, arropa aztertu zuten zehozer arriskutsua balitz bezala. Niri oso bortitzak iruditzen zaizkit irudi hauek. Oso bortitzak. Nor ez da inoiz gelditu jantzita
ondartza batean lotan. Ez? Baina ze gertatzen zaio emakume honi? Hau gertatu zaio jantzita zegoelako? Ez? Ze neopreno batekin egon balitz edo? Ez? Gertatu zaio musulmana zirudielako. Ez? Musulmana zirudielako. Izan ere, badaude beste batzuk oso jantzita doazenak ondartzara. Baina, zalantzan jartzen dugu, ea etorriko den poliziarik esateko, ei, Andreak, sentitzen dut, baina arropakendu behar duzu, apur bat aztertu behar dugu, gainera. Bueno, badakigu, non dagoen gakoa, ez da arropa asko eramateagatik, ez? Dago, gakoa beste non baitago, ez? Burkinia, ez? Burkinia, ez, hau da, ez da burkinia, hau da Madonna. Eta horrela joaten da ondartzara. Baina, berari ere, inork ez dio zer esango, ezetz. Ez? Berari, horrela, bera joaten da oso jantzita ondartzara. Baina, ez dirudi musulmana. Beraz, hemen daude baino jantzi batzuk, ez? Non erabakiko dugu, nondik batzuk direla egokiak eta beste batzuk desegokiak. Claro, badakigu naturalena izango dela biluzik bainatzea ondartzan. Bai, ala ez. Bai, baina ja hori deskartatuta, ez, kulturalki deskartatu behar dugu batzuk, ze ja barneratuta daukagu, ezin dugula hori egin, kulturalki daukagula ja gerra, ez, zeharkatzen gaitu ja horrek, ba, zer da gutxi, zer da asko, ez, zer da gutxi, zer da asko. Bueno, bukatzen joateko, begira, bi neska zapiarekin. Nik esango nuke batzuk pentsatuko dutela zapalduta daudela, hemen ez dagoela anistasunik, ez dagoela askatasunik. Oazen beste irudi batzuk ikustera. Ea nabaritzen duzuen zerbait neska hauen buruetan. Buruetan. Zeu zer nabaritzen duzue? Ei, begiratu diezaiegun amabost urteko neskei, amazazpi urteko neskei, hemendik ateratzen direnak, eredunetatik ateratzen dira salbuespenak. Ez alda hemen zerbait gertatzen? Askatasuna nor dauka? Nork dauka askatasuna? Nor ez dago presioen eraginpean? Hauek dira gure gazteak, 20 urterekin ere bai, eh? Nik 20 urteko ikasleekin lan egiten dut. Eta, zera, ilemotza daramatenak dira, benetan esaten dizuet, nire ikasleen artean dira salbuespenak. Ez? Hemen daude beste batzuk. Ez? Ba, mutila era bereala detektatzen da. Bai, ala ez? Bai? Eta hauek? Hauek askeak dira, eh? Denok ez aldugu estilo bat jarraitzen, gure adinarekin lotuta, gure klasearekin lotuta, gure beste elementu batzuekin lotuta. Eta hauek, bia, hauek argazkio batera nuen, ez dakit argi, aldizkaritik, hauek dira gazten majuak, eh? Zera, behan jartzen zuen, gazte hau Tolosakoak uste dut, sartuko dira orain, maskulinitatearen inguruko tailer bat egitera. Ba. Bueno, bai, baina, anitzak, eh? A ber, iruditzen zaizue, anitzak direla, irudiari dagokionez, ez alzaizu iruditzen leku berean moztu dutela ilea denek, eta ropa ziurazki den da berean erosi dutela. Baina, gutako batzuk esango dugu, hauek direla zapalduenak, oprimituenak, presio gehien pairatzen dituztenak. Besteak danak, dia, gara, ba, asko zaskeagoak, ez da? Hauek ekartzen ditut, beste gai bat ekartzeko begira. Beste aldetik, Ego Amerikatik etorri dira hainbat pertsona, eta ikusten dugu batzutan nola kritikatzen ditugu emakume Ego Amerikar batzuen janzkera. Hain zuzen,
kontrakoa egiten dutelako. Ez dituztelako hemen jarraitzen ditugun arauak. Arau bat da gure artean, ba, ja, emakumea bazara, eta apur bat loditzen bazara, ez duzula eraman behar arropa pegatua. Ei, pentsatu apur bat. Bai ala ez? Bai, bai, bai. Nere adinekok, badakigu, momentu batetek horre, ja, arropa burua solte, eraman behar dugula. Eh? Bai, baina batzuk, beste leku batzutatik etorretako batzuk ez dute hori jarraitzen. Eta bueno, juizioak jasotzen dituzte, ez? Iritziak, iritzi negatiboa jasotzen dituzte. Hoiek ere negatiboki zera epaitzen ditugu. Begira ze gertatzen den, batzuk ez dira heltzen eta beste batzuk pasatzen dira. Ezetz dakizuen nork egiten duen ondo. Nik. Nik eta nire modukoak, nire antza dutenek, guk egiten dugu ondo. Eta besteek egiten dute gaizki. Bai? Bai, bueno. Azken argazkiak, ez? Bueno, hau da, irudi hau jarriko izuet. Hau da, nik uste dut June Fernandezek egin zuela gidoia, eta bineta Susana Marten. Una mujer de Namibia está indignada por las noticias que le llegan de España. Eta emakumeak dio, hay que liberar a las europeas, hay que liberar a las vascas del mandato patriarcal de cubrirse el pecho, obligadas por sus hombres y por su religión. Mira, que se dice, azke dagoena ni naiz, euskaldunok, emakume euskaldunok, zaudete oprimituta. Joango naiz ni laguntzera, apur bat, abet, askatzen zaitezen, ez? Bueno, hau, begira, hau da, Ego Amerikako herri bat, ez? Eta hango temperaturak ba zera permititzen du arropari gabe joatea, ezta? Eta gain berdin da ze adinarekin, ez? Ba jendea doa biluzik hor, ez? Demagun Suediara joan beharrean joango garela herri honetara lan egitera. Demoral ditxo bat, ze hilabete, pare bat urte, bai? Irakasleok. Hemen zaudetenok, honi gertatu zaion bezala, ez? Irakaslea da, eta joan da herri horretara, eta zezaten dietean guek, tio, bi urte pasatu ondoren, zuezari integratzen. Ba, nabaritzen da, eta, klaro, gizonak, irakasleak zer erantzuten die. Bueno, a ber, eske, nik bereiztu behar dut integrazioa eta asimilazioaren artean. Eta ni nago, ba, ez nago asimilazioaren alde, ni nago integrazioaren alde. Eta, irudi honek erakusten digu, ez dela horren erreza, ez da? Ez da guretzat ere litzatekela horren erreza. Ba, dauzkagula ja konfigurazio kultural batzuk, txikitatik, eta haietatik aldentzea, ez dela horren erreza izango guretzat ere ez, ez? Baina guk normalean gure burua ez dugu zalantzan jartzen ditugu besteak zalantzan gehiago, ez? Bai. Bueno, ni asko luzatu naiz. Gauza bat bukatzeko, ez? Ba, ze, a ber, nik, zer, a ber, ongo naiz begiratzen. Bueno, gure ikasleekin lotuta, ez? Ekartzen dizuet Romaisa Benslaimanen kasua, igual batzuk ezagutuko duzue, batzutan agertu delako egunkarietan, profesora Ibarreza de 24 años, hau agertu zen El Diario Baskon. Eta Romaisak, Romaisa jaio da, Ibarren, musulmana da bere zapiarekin doa, eta saltzen du, ba jende gutxik hartzen duela, ba euskalduntzat, euskal herritartzat, konsideratzen dutela, autoktonoe konsideratzen dutela atzerritar. Begira, ze erronka daukagun gure ikasleekin. Batzuk etorri dira txikitan, batzuk jaio dira hemen, baina haien erlijioagatik eta haien arroparengatik jasoko duten mezua etengabe izango da atzerritarrak direla haien herrialdean. Hau oso potoloa da, nere ustez,
nire ustez. Eta orduan, ba, bueno, berak azaltzen du, oso ondo, ze gertatzen zaion, eligió para su trabajo final en la universidad la identidad de los hijos de inmigrantes en la escuela. Lo eligió por lo vivido en su propia experiencia, porque a pesar de haber nacido en Eibar y de ser una guipuzcoana de derecho, siempre la han considerado extranjera. Lo siguen haciendo. En el colegio, recuerda Rumaisa, le preguntaban de dónde era. Una pregunta que le generaba inquietud. Ei, irakasleok, gure ikaslei galdetzen diegu nongoak diren? Ze ikasleri galdetzen diegu nongoak diren? Eta galdera horren bidez, ze transmititzen diegu? Utsi behar diogu hori galdetzeari. Utsi behar diogu hori galdetzeari. Zeume batzuk jasotzen dute, galdera hori behin eta berriro, behin eta berriro. Eta ondorioa zein da, nien naz hemengoa. Inoken nau hemengo moduan ikusten, ez? Orduan, batzuk ez dugu, nik egiten dut, adeitasunaren izenean, ba, aztertu behar du ondo galdera eta azpian dauden implikazioak eta albo ondorioak, ez? Bueno, Rumaisari gertatu zaiona. Claro, al final, dice, una pregunta que le generaba inquietud, ya que no entendía por qué tenía que dar explicaciones sobre su vida. Al final, no te sientes de ninguna parte. Y según el niño, si es algo inseguro, le puede afectar negativamente. Conozco casos de musulmanes que han dejado de estudiar euskera por estar hartos de ser rechazados. En su caso, dice, con orgullo decidí luchar. Se sacó el EGA, hizo la carrera en euskera, un idioma que tiene tan asumido que incluso durante la conversación le sale algún que otro badakizu o ay, no las atenda. Bueno, las conclusiones que obtuvo de aquel trabajo fueron que todos los niños tienen su propia identidad e incluso varias como ella. Yo tengo mi identidad religiosa, que es la musulmana, pero también tengo dos identidades culturales, la que me han enseñado mis padres en casa y la europea, que es donde vivo y que también me gusta. Pero tras 24 años viviendo en Guipúzcoa, dice que no ha notado ningún cambio en cuanto a la aceptación del colectivo musulmán en la sociedad. Yo sé que soy de aquí. El problema es que cuando la gente me piensa que soy inmigrante simplemente por llevar el velo puesto, y eso me cabrea, dice con firmeza. El rechazo lo he sentido por parte de toda la sociedad. Soy consciente de que hay que trabajar mucho para que la gente entienda que hay personas que piensan o visten de una forma diferente a lo que es común para ellos y que no pasa nada, señala la guipuzcoana. Su miedo, sin embargo, es que sus hijos tengan que contestar a las mismas preguntas que ella, sus padres o sus hermanos. Que ella, sus padres o sus hermanos tienen que seguir escuchando cada día. Mis padres llevan aquí 40 años, nosotros nacimos aquí. A mis hijos también les van a preguntar si son inmigrantes. Bueno, vamos a ver este elemento, bat, ¿está? Bueno, nik jarraituko nuke, baina uste dut ez dudala jarraitu behar. Utzi behar dudala, zeo zer, ez, zuek zerbait esateko. Eta ez baduzu ezer, ezer esaten jarraituko dute, baina horrela utziko nuke. Ikusi duzuen ere asmoa izan dela apur bat gauzak kolokan jartzea besterik gabe, ez? Apur bat mugitzea, autoausnarketa ere egitea, besteak besten inguruan ausnartu beharren apur bat gehiago gure autoausnarketa bideratzea, eta orain zeo zer esan nahi baduzue, ba aprobetxatu 15 minutu dauzkagula, ez? Bai. Hori da, lehen bezala altzatzen baduzu eskua, mikroa pasako dizuegu eta galdera grabatuta geratuko da. Hobeto ulertzeko gero bideoan. Bueno, ea zein da lehengoa. Zailena. Pentsatzen duzuen bitartean, egingo dut autopublizitate apur bat, vale. Eta da, begira, badago dokumentu hau agian interesatuko zaizuena, Adoración Castro, Hajar Samadi eta Irurok sinatu duguna, naiz eta jende gehiagok hartu duen parte,
prozesuan, eta ditzen da praktikas religiosas y educación, Eskuela Baska e Islam. Eta bertan hirugai tratatzen ditugu: la enseñanza de religión en los centros educativos, el menú halal y las indumentarias identificadas con la práctica religiosa, el hijab. Hauek dira eskoletan dauden hiru korapilo, eta badirudi eskola bakoitzean planteatzen direla zerotik, eta zerotik pentsatu behar dugula, ba ez. Hau idatzi dugu hain zuzen zerotik ez abiatzeko, posible ikusten baduzu edo interesatzen bazaizu, posible da hemendik abiatzea. Hau ez da preskriptiboa, ez da egin behar den zerbait, baizik eta bada gogoeta bat, gero zuek esateko, ba honela ez, bestela, edo hau bai, hau ez, baina behintzat, ba jakiteko legea nola dagoen hiru arlo hauetan, legea nola dagoen, ze batzutaz dugu, ba nik egingo dut horrela, ez, baina legeak zer dio horren inguruan, ez? Eta gero, ba horren arabera jokatu behar dugu, ez? Ba hor dago hijabaren inguruan gogoeta bat, eta beste gai hoien inguruan. Hau ez dago paperean, ez genuen argitaratu paperean, baina titulua sartzen baduzue interneten, agertuko zaizue. Googlean sartzen baduzue, agertuko zaizue interneten. Bueno, badago galderaren bat. Menuak, piztina, niko horatzen horrela mintegi batzuten atea dian gauza, ez dakit ze mailakoa piztinara doaz danak, baina... Piztinarekin arazorik, baina ezera, aldagelekin arazorik... Esango du zerbait horren inguruan? Bai. Bueno, pues aprobetsatuko dut gauza bat. Mira, ona, etorriko naiz. Ez dakit hau... Bai, bai, bueno, zera, piztinarena edo zera aldagelena, ez, batzutan daukau familia bat, zaten dugu, no, alaba ez da joango igeri lekura, ez, igeri egiten ikastera, baina semea bidali zenuten, ja, baina alaba ez dugu bidaliko, edo barnetegira ez da joango, gau batzu pasatu behar dira kanpoan, eta ez diogu baimenik emango, ez? Edo aldageletan ez naz dutxatuko, esaten du neska batek, ez naz dutxatuko. Kasu desberdinak dira, baina nik zera, hor dagoen hirugarren puntura joango naiz, eta da, garrantzitsua dela gaiaren gakoa bilatzea, non dagoen gakoa. Gelditu algara, lehenengo esaldi horrekin, ez da joango, ez da joango, edo enar dutxatuko. Batez ere familiak esaten badu, eta esaten, bueno, pues begira, ezke, batzuk dira, familia batzuk, ez dago modurik, eta orduan kalifikatibo bat jartzen dugu familiari, eta listo, ez, eta komentatzen dugu gure artean. Baina horrekin, ziurazki ez goa sinora. Batzutan, klaro, buratzen zeguna da, bueno, baina non dago gakoa? Piztinara joatea, ez joatea, non dago gakoa, zein da gakoa, bainu jantzia, iruditzen zaiela desegokia, bikini bat, bainu jantzi bat, kezkatuta daude, ea elkarrekin gero dutxatuko diren, ea gizona den irakaslea, ez, hezkuntza fizikoaren irakaslea sartuko den aldageletan, non dago gakoa. Eta nola jakingo dugu gakoa non dagoen? Ba jakingo dugu, familiarekin asko luze hitz egiten. Luze hitz egiten eta txintxo hitz egiten. Alegia, errespetutik, esaten ari nahi zena, zuek badakizue, baina, bueno, pues esan behar dutez, errespetutik entzuten gustatzen ez zaiguna ere, hori ere bai, errespetutiz jasotzea, familiaren kezka jasotzea, familiak ikustea jasotzen ari garela kezka, ulertzen ari garela kezka, eta identifikatzea arazoa, zailtasuna non dagoen. Ze horraino heltzen bagara, aukera izango dugu, pentsatzeko ea hori negoziagarria den, ea negoziatu dezakegun. Bainu jantzia da arazoa,
zer da, pentsa dezakegu, bueno, eskolaren zat garrantzitsua da bainu jantziaren tamaina. Zer da garrantzitsua? Umeak igeri egiten ikastea, edo bainu jantzia txikia izatea beste neskek eramaten dutenak, dituztenak bezalakoak. Eta igual, hor, eskolak erabakitzen du. Ba, guretzat, bainu jantziaren tamaina ez da horren garrantzitsua. Nahiago dugu neska etortzea eta ikastea igeri egiten. Eta orain, pentsatuko dugu zer eraman dezakeen, eta pues izan daiteke neoprenotxo bat, izan daiteke kamiseta labur bat, edo, eta gero hori, piztinan negoziatu dezakegun likraskoa baldin bada, bainu jantziaren euna berbera baldin bada, baina batzutan ez gara heltzen gakora, ze horretarako asko itzen behar da familiek. Eta klaro, egon behar da giro bat, familia kontatzeko, ze familiak intuitzen du, esan behar duena, ez dela, ez dago la boladan hemen, eta ez dela agian ondo hartua izango. Orduan, haber, nolakoak izan behar diren elkarrezketa horiek, gako horretara heltzeko. Eta, orain esan dudana, garrantzitsua eta bigarren mailakoa bere iztea. Zer den, klaro, nik ez nuke horrela jokatuko nire alabekin, baina bereiztu behar dut zer den garrantzitsua eta zer den bigarren mailakoa. Eta gian, bainu jantziaren tamaina da guretzat bigarren mailako elementu bat. Baina garrantzitsua bada ikastea. Eta besteek egiten dutena egin alizatea. Eta barnetegira joatea, non dago gakoak, zer daukazue beldurra? Ba, daukazue beldurra, ba, mutilekin lo egitea, ba, negoziatu dezaket hori familiarekin, egon zaitezte lasai, zeni egongo naiz berarekin, eta, ba, posible da zeo zer negoziatzea, edo iruditzen zaigu horraino ezin dugula jaitsi. Berdintasunaren izenean. Baina norari da galtzaile ateratzen. Hor, esan dugunean, gure helburuak direla emakumeen, jabekuntza almentzea, ez, partizipazioa, ikasketa, ez, ikusgarritasuna, bale, familiarekin daukagu zera, ez, eztabaida eta lehen esan du, eta irabazi dut eztabaida, bale, baina zoriontsua naiz, ez, gauzak atera dira nik edo galduko dut ez dakit terminoietan itzegin dezakegun eztabaida, negoziatuko dut, eta neska joango da, egingo du, egin behar duena, ez. Eta gero, aldagelak dira beste gai bat, begira ze gertatzen ari zaigun. Ba, ume batzuk eta beste kultura batzuekin erlazionatzen ditugu, ez dut hori egin nahi, ez dut nire bilustasuna beste aurrean erakutsi nahi. Eta, karo, hor, ba, batzutan gertatzen zaiguna da, hori ez dela bakarrik neska hoien edo familia hoien kezka bat edo, da, beste batzuk, beste ume batzuk ere badute, badute kezka hori, beldur hori, agobi hori, eta igual entzun beharko genuke, anistasunaren izenean, entzun beharko genuke hobeto, umeak zer esaten ari diren. Ze umeak ari dira intimidade gehiago eskatzen. Intimidadea. Eta, klaro, galdetu nahi nizueke, era intimidadea ez den, eskolan ere, zaindu behar dugun elementu bat, umeentzat, ume batzuentzat garrantzitsua baldin bada. Gutako batzuentzat ere bada elementu garrantzitsu bat. Niretzat bada garrantzitsua. Niretzat baldin bada, amaika urteko horrentzat, zortzi urteko horrentzat, zergatik ez da izango. Eta igual, karo, hau da, debatitzekoa ere bai, ez da? Baina batzutez da, bueno, pues, itzen behar dugu, zemen, gorputzak naturala dira, deno bilustu behar gara, bizi behar dugu gorputza naturaltasun gehiagoz, punta batean edo bestean, bueno, gure gizarte honetan non gorputzaren inguruan horren beste exigentzia dauden. Eta gutxi gura bera denok dauden dezer oso, exigentzia hoien aurrean ez garelako heltzen. Eta batez ere adin batzuetan hori dala beldur bat, derrigortu behar ditugu, edo akera eman behar diegu,
ba, garapen, haien garapenaren fase hori lasaitasun gehiagoz bizitzeko. Eta ez badut haien gorputza erakutsi nahi, beste erakutsi nahi, ez dela derrigorrezkoa. Dutxatu daitezke gelazka batean, kortinatxo baten atzean. Hor daude, debatearen puntak, ez, muturrak, eta niri nabaritzen zait non nagoen ni, ez, honetan, intimidadearen aldekoan, baina ulertzen dut, badagoela hor, ba, ez da bai da interesgarri bat. Bai. Bueno, hiru minutu gelditzen dira, esan zerbait ja, bestela, bestela. Listo. Eskerrak bai, berari. Eskerrak.